Bideo honetan proportzionaltasun erlazioak landuko ditugu. Gaur arratsaldean margoak erosiko ditugu. 2 margok euro bat balio dute. 4 margok zenbat balioko dute? 2 euro. Eta 6 margok 3, ezta? Eta margo batek 0,5 euro. Konturatu. Margo kopurua bikoizterakoan, prezioa bikoiztu eginda. Margo kopurua hirukoizterakoan, bider hiru egiterakoan, prezio ere bai bider hiru edo hirukoiztu egiten da. Margo kopurua erdira pasatzen danean, zati bi, prezioarekin berdin gertatzen da, zati bi. Magnitudeetako bat biderkatzen bada, eta bestea ere era berdinean biderkatzen bada, edo magnitudeetako bat zatitzen bada eta bestea ere berdin zatitzen bada, bi magnitudeak zuzenki proportzionalak direla esaten da. Taula honetan fijatzen bagara, zatiki baliokide batzuk aurkituko ditugu. 2 lauren eta 1 biren. Bardin, 4 seiren eta 2 eren hartzen baditugu. Zatiki bi horiek baliokideak dira. 2 lauren simplifikatu egiten badugu, erdia daukagu, eta 4 seiren simplifikatuta 2 eren. Proportzionaltasun zuzena daukagunean, balio pareetatik zatiki baliokideak lortzen dira. Institutua margostu nahi dugu. 4 pintorek 15 egun behar dituzte institutu guztia margosteko. 2 pintorek zenbat denbora beharko dute lan bera egiteko? Pintore erdiak baldin baditugu, denbora bikoitza beharko dugu, ezta? Hau da, 30 egun. Eta pintore bakar batek zenbat denbora beharko luke? 60 egun. Eta 8 pintorek? 4 pintorek 15 egun behar badute, pintore kopurua bikoiztu egiten bada, denboraren erdia beharko dute. Hau da, 7,5. Pintore kopurua zati bi egiten danean, egun kopurua bider bi egiten da. Pintore kopurua zati lau egiten danean, egun kopurua bider lau. Pintore kopurua bider bi, egun kopurua zati bi. Magnitudeetako bat biderkatzen bada, eta bestea era berean zatitzen bada, edo magnitude bat zatitzen bada eta bestea era berean biderkatzen danean, bi magnitudeak alderantziz proportzionalak direla esaten da. Proportzionaltasun zuzenean, taulan fijatuta, zatiki baliokideak lortzen genituen, ezta? Ikus ezagun orain zer gertatzen dan. 4 biren eta 15 30 zatiki baliokideak dira? Ez, ezta? Baina 4 biren eta 30 15-en? Honek bai, ezta? 4 zati bi, bi da, eta 30 zati 15 bi da. Zatiki bi hauek balio bera dute, beraz baliokideak dira. Bai, orduan egin dugu 4 biren, edo 4en erdia, eta hemen alderantzizkatu egin dugu, 30 15-en. Hartu dezagun beste balio pare bat. 2 baten eta 60 30-en. Konturatzen zarete hau alderantzizkatu egiten dugula? 2 baten eta 60 30-en zatiki baliokideak dira. Orduan, alderantziz proportzionalak direnean, zatiki baliokideak lortzen ditugu, baina magnitudetako bateri buelta eman behar diogu. 5 egoera aztertuko ditugu. Egoera bakoitzean 2 magnitude agertuko dira. Eta aztertu beharko duguna da, magnitude bi horiek zuzenki proportzionalak diren, alderantziz proportzionalak, edo beraien artean proportzionaltasunik ez dagoela aztertuko dugu. Lehenengo adibidean,
sandia baten pisua eta presioa aztertzen dira. Hoe dira magnitude biak. Sandiaren pisua bikoizterakoan presio ere bikoiztu egiten da. Beraz, pisua eta presioa kasu honetan zuzenki proportzionalak dira. Bigarren adibide honetan, kotxe baten abiadura eta bidai jakin bat egiteko behar den denbora konparatuko ditugu. Kotxearen abiadura bikoiztu egiten badugu, bidai berdin egiteko denbora zati bi egingo da, ezta? Beraz, kasu honetan, abiadura eta denbora alderantziz proportzionalak dira. Hirugarren adibide honetan, pertsona baten pisua eta bere zapata zenbakia konparatuko ditugu. Pertsona baten pisua bikoizterakoan zapata zenbakia bikoiztu egiten da? Ez, ezta? Eta pertsonaren pisua bikoizterakoan zapata zenbakia erdia izatera pasatzen da? Ez. Pertsonaren pisua eta zapata zenbakiaren artean ez dago proportzionaltasun erlaziorik. Laugarren adibidean, txorrota baten emaria eta depositu bat betetzeko behar den denbora konparatuko ditugu. Ni txorrotaren emaria bikoiztu egiten badut, depositoa betetzeko behar duten denbora erdia izatera pasatuko da. Beraz, txorrotaren emaria eta denbora alderantziz proportzionalak izango dira. Eta azkenik, bosgarren adibidean, bonbilla batek piztuta irauten duen denbora eta horrek dakarren kontsumo elektrikoa konparatuko ditugu. Nik bonbilla piztuta daukadan denbora bikoiztu egiten badut, kontsumoa bikoiztu egingo da. Hirukoizten badu, kontsumoa hirukoiztu egingo da. Beraz, denbora eta kontsumo elektrikoa kasu honetan zuzenki proportzionalak dira. Modu guztian, adibide guztietan egin dut bikoiztu. Berdin egin daiteke zatitu egiten badut, bai? Bonbilla batek piztuta irauten duen denbora zati bi egiten badut, kontsumo elektrikoa ere bai zati bi egingo dut, bai? Era berean konportatzen dira. Beraz, zuzenki proportzionala dira. Ondoko problema ebatziko dugu. 2 kilo patatak 0,80 euro balio dute. Zenbat balioko dute 5 kilo patatak? Bi metodo erabiliko doguz hauxe ebazteko. Lehenengo metodoa unitatera laburtzeko metodoa izango da. Problema honetan konparatzen diren bi magnitudeak dira patata kopurua eta presioa. Lehenengo eta behin aztertuko dugu magnitude bi hauek zuzenki proportzionalak diren edo alderantziz proportzionalak. Patata kopurua bikoiztu egiten badugu, presio ere bikoiztu egingo da. Beraz, zuzenki proportzionalak dira magnitude bi hauek. Eta hori adierazteko zeta ipiniko dugu. 2 kilo patatak 0,80 euro balio badute, kilo batek 0,40, ezta? 0,80 zati bi, 0,40 dalako. Baina guri ez digut eskatzen kilo batek zema balio duen, 5 kilok baizik. Kilo batek 0,40 balio badu, 5 kilok 0,40 bider 5. Eta hori bi da. Beraz, 5 kilo patatak 2 euro balio dute. Hau izan da unitatera laburtzeko metodoa. Hau da, egin duguna izan da lehenengo kilo batek zen balio duen kalkulatu dugu eta gero guri eskatzen zigutena. 5 kilo. Orain, problema bera beste metodo batekin ebatziko dugu. Hirukorregelaren metodoarekin. Lehen esan dugun bezala, bi magnitude konparatzen dira problema honetan, patata kopurua kilogramotan eta presioa eurotan.
eta magnitude bi hauek zuzenki proportzionalak dira. Esaten digute, kilo bi patatak 0,80 euro balio dutela, 5 kilo patatak X, eta X hori da ebatzi behar duguna. Bideoaren hasieran ikusi dugu, magnitude bi zuzenki proportzionalak direnean, balio paretatik zatiki baliokideak lortzen zirela. Hau da, zatiki hau eta zatiki hau baliokideak izango dira. Gogoratzen baldin badozue zatikien gaitik, bi zatiki baliokideak direnean, biderketa gurutzatuak berdinak dira. Hau da, bi bider X berdin 5 bider 0,80. 5 bider 0,80 egiten badugu 4 ematen du. Eta ze zenbakiren bikoitza da 4? 4 zati bi. Beraz, 5 kilo patatak 2 euro balio dute. Kasu honetan beste problema hau daukagu. 4 zaldik 6 egunean amaitzen dute pentsu zakua. Zenbat iraungo luke pentsu zakuak 8 zaldi baleude? Problema hau ere bi metodoren bidez ebatziko dugu. Lehenengo metodoa unitatera laburtzeko metodoa izango da. Konparatzen diren magnitudeak, zaldi kopurua eta egunak dira. Egin behar dugun lehenengo gauza da ikusi zer motatako proportzionaltasuna daukaten magnitude bi hauek. Zuzena, ala alderantzizkoa. Zaldi kopurua bikoiztu egiten bada, pentsu zakuak zenbat iraunduko du? Bikoitza ere bai? Ez da. Zaldi kopurua bikoiztu egiten badugu, egun kopurua erdira pasatuko da. Beraz, alderantzizko proportzionalak dira magnitude bi hauek. Eta A baten bitartez adieraziko dugu. Eta ematen diguten datua da, 4 zaldik 6 egunetarako daukatela pentsua. Unitatera laburtzeko metodoaren bidez ebatziko dugunez, zaldi batek zenbat egunetarako pentsua duen aztertuko dugu. 4 zaldik 6 egunetarako baldin badaukate, zaldi batek segiren laukoitza izango du. Hau da, 4 bider 6, 24. Eta 8 zaldi izango bagenitu, zenbat egunetarako izango dugu pentsua? Zaldi batek 24 egunerako baldin badauka, 8 zaldik 24-ren 8-rena, ezta? Hau da, 3. Hau da, 8 zaldik 3 egunetarako pentsua izango dute. Hau izan da unitatera laburtzeko metodoa. Orain 3 korregelaren bidez ebatziko dugu problema berdina. Orduan, problemak esaten zeban, 4 zaldik 6 egunetarako pentsua dutela, eta galdetzen digutena da, 8 zaldik zenbat egunetarako pentsua duten. Lehen aztertu dugun bezala, alderantzizko proportzionalak dira magnitude bi hauek, eta bideo hasieran ikusi dugu balio bikoetetatik zatiki baliokideak lortu ditzakegula. Baina alderantzizko zanean, kontuz, egiten genduna zan, 4 8-ren berdin, eta hau alderantzizkatu egiten genuen. Beraz, 6x-en ipini beharrean, x 6-ren ipini beharko dugu. Beraz, zatiki bi hauek baliokideak dira. Zatiki baliokidetan, biderketa gurutzatuak berdinak dira. 4 bider 6, 24 da, eta ze zenbakik bider 8 ematen du 24? 24 zati 8, 3. 8 zaldik 3 egunetarako pentsua izango dute beraz. Hurrengora arte.